Kaixo, nerea naiz eta horrengoan mugimenduaren lantegiari buruz hitz egiteran atorkizue. Lantegi honetan fisikaren oinarrizko hainbat lege eta printzipioren inguruan hitz egingo dizuegu. Eta oraingoan bai lege esperimentu baten bidez aurkeztuko dizuet lege hoietariko bat. Hemen boletako bola bat daukagu eta e, bola honekin e, egingo detena da aurpegira gerturatu, bai? Sudurraren altueran jarriko det, baina sudurra ikutu gabe. Eta orduan orainik bola askatzerakoan ba, galdera izango da, kolpe bat hartuko dut, edo salbatuko naiz, bai, indarrik eman gabe, askatu egingo dut bola, ea zer gertatzen den. Hmm, libratu naiz. <laughs> bueno, e, fizikaren, energiaren kontserbazio legeak dioenez, hau aurreku ezake, eta lege honek esaten duena da, energia ez dela ez sortzen, ez deusesten solik, eraldatu egiten da. Orduan, jatorrian, sudurra ikutzen ez bazian, pozizio batean eukita bola, askatua zindarrik ematen ez badiot, indarra ez dene sortzen, ba, kolpe dikartuko ez nuela aurreku ziziteken. Hau, eta askoz gehiago, hemen, Eureka Zientzia Museoan, laizter arte.